Cuando Iñaki Lopetegui hijo me dijo hace 3 semanas, oye, vamos a hacerlo del concurso, yo pensé, joder, es que aquí falta Iñaki padre, no tengo ganas, le echo de menos. Y entonces pensé, voy a mandarle un WhatsApp a Iñaki hijo diciéndole que este año no quiero estar. Me puse en el WhatsApp a escribir y le dije a Iñaki hijo, vale, cuando quieras. Maitasun guztikin egiten den musari honek, orain dela 8 bat urte hasi izan dinamika berdinekin, epaile berdinekin, sari berdinekin, eta lagun berdinez inguratuta, oroimentxoi eukitzea eta egun polita hontan gogo ekartzea. Iñaki etortze zan eta arege esate zigun. Bueno, ahí tenéis para elegir, pero bueno, no sé, a mí me parece que esta también yo egite genuen, bueno, kompromiso bat jartzen zigun. Eta hola izate zan. Eta asko da, bai herritarrak edo jende gutxik ulertzen duen magia hori ez, gauz gutxikin, bi trapukin, jende irrifarra sortu eta ze ondo pasatzen nahi dien, eta diru gutxi gastatuta, xume, que cabron, ez? Osea, ze ona jende horrek edo talde horrek egin duena. La lectura del fallo del jurado. El jurado siempre tiene un papel complejo, el más complicado de este asunto. Ez da erresa asmatzen, San Ferminen esaten bezala, el momentiko biletze izatea, ez da? Bueno, inauteritako alderdi hori, ez da, txarangan alderdi hori eta zaintzen eta bultzatzen. Urtero eta urtero jende atzetik etortzen da, txarangan bailableetan eta hola jende pila bat egoten da, eta hori nik ez dut uste galduko danik. Eta gero, kontentu gaude ere bai, gu ondo pasatzen gendulako, baino frentetze doan jendea ikuste zan bai disfrutatzen eta horrek bai ematen dio plus bate bai, ez? Eta dudik ez da, bikote honek, bere momentiko bilatu zuela. Y les das a los 2 mindundis que han estado en la Plaza Castilla, en el Arco de Castilla haciendo una chorrada, y les das a esos, porque te parece que son el carnaval. Hau asko gustatu zaigu, da umorea Tolosarrentzat, gu bakarrik ulertzen duena, egunero hortik pasatzea ganontzat, gure umek ulertzen duena, korrika pasatzen dirako. Han decidido que el jamón se lo va a llevar este año. Eta azkenen gauza xume bat iten dezuna da bestekin partekatu eta gu ere super ondo pasa. Mantzestu ingen berak egiten duna, guke bai, pixkat punkiz jantzita, diru eskatzen, txirula jotzen. Eta honek iteuna da asko motibatu, urrungo urteko ideiak pentsatu, zer parodiatuko dezun, zer egin nahi dezun zerbait desberdina, ez? Sencillo, merke, eta denon gozagarri. Ia imposible, mission imposible. Hortxe dago, argazki hontan.